Zion da hogeita mazazpikoa pirilaren hogeita zazpian, Gernikako bombardaketa lasgarriaren urrengo egunean, hainbat burukide abertzale, Juan de Ajuria gerra buru zutela, Sukarrietako hilerrian bildu ziren, Sabino Aranaren gorpuzkia kobitik ateratzeko. Tropa frankistek etengabeko aurreratzean hilobia profanatu etzezaten. Frankistei aztarna galarazteko asmoz, gorpuzkiak Nafarroa Behereko Ibarre herrira eraman zituztela sinetxarazi zuten, Garikoitzeko San Miguel Doatxuaren jaiotetxera. Baina gorpuzki gutxi batzuk baino ez ziren heldu, gero Lurdesetik gertu Betarramen dagoen santutegira eraman zituztenak, Jesusen bihotzaren kongregazioaren egoitzara. Sabino Aranaren gorpuzki gehienak ez dira sekula Bizkaitik irten, Saint de Tarramona familiaren pandioian ehortzi zituzten, Zallako hilerrian, Herrera auzoan. Sabino Aranaren erlikiak gordetzeko kezkak, batez ere gerra zibilaren egoera zailean, agerian uzten du pertsonaiaren garrantzia. Erdi klandestinitatean, lehenengo ikurrina diseinatu zuen. EAJ sortu eta bere aberriko hizkuntza ikasi zuen Bilboko inguru erdaldunean. Handik gutxira, Euskara Modernoaren sustatzaile nagusienetako bat bihurtu zen. Bi munduren artean bizi zen, bata baserriko bizimodu tradizionala eta bestea bizimodu industriala, Ibaizabalen itsasadarraren alde bietan indartsu sortzen ari zen mundu berria. Egunkariak sortu eta porrot egin zuen, Euskal Nazioaren kontzientzia berpizteko borrokatu zen eta kartzela zigorra jarri zioten, eta azkenik, Nikole izeneko baserritar batekin maitemindu zen, burgesia txikiaren gizartearau guztiak hautsiz. Ziur asko jende gutxik jakingo du gaur egun Abando Lorategiko Sabinoren estatuaren albotik igarotzean, 20. Mendeko Euskal Herrian eraginik handiena izan zuen pertsonaia dela. Sabino Arana bere garaiko seme izan zen, eta huxe da bizitzea egokitu zitzaion denbora. Sabino Aranaren historia, Abando Elizatean hasi zen Bilbo kanexionatu baino pixka bat lehenago. Gurasoek, Santiago Aranak eta Paskuala Goirik izan zituzten 6 seme alaben artean gazteena zen. Sabino, 1865-eko urtarrilaren 26-an jaio zen. Eta bere historiak gaur egun nolakoak garen ulertzen lagunduko digu. Hemeretzigarren mikisaldi amaiera honetan, esan dezakegu Bilbo dala hiria, eta bere ondoan dauden elizateak, Abando, Begoña eta Deusto, dirala herriak. Elizateak, baina herriak. Eta herriak, naiz eta ondoko auzokoak izan arren, beste mundu bat da. Gure Bilbo zan zazpikaleak, zan herri txiki bat. Naiz eta merkataritza bidez mundura irikita egotea. Bere konexioak, bere indarra, bere lana, bere bizimodua eta gizartea. Baina herria nahi dut esan zala, zatikan jendea hartu emana eta loturak txikiak zian. Eguneroko lana eta bizimodua baitere erresa, tranquila. Genebara erbesteratu zutenean, Carlos Zazpigarrenak armak hartzeko agindua eman zuen, 3. Karlistadari hasiera emanez. Hilaren 21ean altxamendua agintzen dut Espainia osoan. Behera atzerria, gora Espainia! Sabino de Arana conocerá... Sabino Aranak, azken karlistaldia ezagutu zuen. Eta bere familia, Euskal Herritar gehienak bezala, karlisten kausaren aldeko agertu zen gerra honetan.
El padre de Sabinoren aita, Santiago, ontzigile entzutetsua izan zen Bizkaia. Eta beste esparru batekin ere lotu izan da Santiago. Hain pragmatikoa ez zen esparru batekin, mundu idealistarekin nola baita esatear. Goitik berako karlista zen. Ulibarri generala bere ontzio lan gorde eta Carlos Azpigarrenaren kausari diru kopuru oparoa eman ziona. Eta horrek, iparraldera emigratzera behartu zuen, Arana familia. Aiparralde, no? Los franceses, frantziarrek errefuxiatutzat, kanpotartzat hartu zituzten. Ez ziren bertakoak, eta hortaz, erreakzioak egon zitezkeen. Betarramdarrek zuzenduriko Baionako ikastetxe hartan, harri borroka latzak izaten genituen guretzat frantsesak zirenen kontra. Baina egiaz, haiek ere, gu bezain euskaldun ziren, gu espainiarrak ez ginen moduan, eurak ere ez ziren frantsesak, naiz eta orduan nik hori ez jakin. Ikastetxe batera joan ziren, eta han errefuxiatu askorekin batekin zuten. Gehienak gerratik joan dako euskaldunak. Geroago, Espainiako erresumara itzulitakoan, ikasketak baliozkotu eta Urduñako jesuiten ikastetxera joan ziren. Gazte baten edo gizu baten bilakaeran, adolescentzia oso importantea da. Amairu urteak, amabi urteak, horiek importante. Eta ia nola bitere, nortasuna iratzarri da persona batengan. Eta adi-adi dago zer sumatuko. Horren nik uste dut, importanteak izan zirela Orduñako urte hauek. Pausoka ikusten genuen, zer nolako joerak zituen eta erromantikoak ziren oro bat, ez da. Lehenik eta behin, mugimendu erromantikoa zera da, bihotzaren mugimendu bat, sentimentuaren mugimendu bat, arrazionalismoaren kontrakoa, urkakoa. Gero, paisaiarekiko bere txundidura baitare, orduan, hori Sabinoren gan, nabari da oso bortizki, sentimentuaren garaipena. Ameriketako konkista zelata, Hernán Cortési gorespen egiten zitzaion antzeslan batean paperen bat jokatu zuela uste dut. Artean, ez zeukan garatuta euskal nazioaren kontzientziarik. Bai ordea herrialde galeraren sentimendua, menderatu sentimendua, inoren inposizio sentimendua, eta horretan gogoeta prozesu bat dago, bai bere baitan eta bai anaia zaharragoaren baitan ere. Mende hasieran, 19. mende hasieran, Bilbon, San Franciscoko konbentuan, Starroak idatzi ban, antzineko euskaldunen poemario bat. Eta poemario horretan manifestua da, manifestu politiko bat, izango genduke. Eta argi eta garbi esaten dau, hemen kanpokoak ez dau inoiz agintau. Eta ideia hori Bizkaiko batzar nagusietan zen tesis nagusi bat. Batzar nagusi hoiek desegiten dituenean, Canovas del Castillok 1867an, fizikoki edo, ikusten da, kanpokoak aginten azten dela. Fidel de Sagarminaga, Bizkaiko aldun nagusiak, aginte makila apurtu zuen bere ondorengoak hartu behar zuen unean. Ura Bizkaitarrek aukeratua izan beharrean, Madrilen izendatua izan zelako. Euskeldunak, galdu da gure izena, endatanak dinue, ez dala gehiago euskeldunik. Mendi guztiak ikusten dira, dana gorri-gorririk, herri guztiak bere, dana isil-isilik. Oso gaixotasun larri bat zuen, eta hori zelata oleazioa eman zioten, hiltzorian zegoen. Gogoan duzu aita, eskolara etorri eta, Sabinotxo, orain hil nahi duzu, galdegin zenidala.
Eta nik, oraindik ez erantzun nizun xalo-xalo. Etzela hiltzeko ordua sentitu nuen, bizi egin behar nuen, egitasmo bat bete behar nuen. Tiene una recuperación. Onera egin zuen eta azterketak bukatu ahal izan zituen. Handik Lekeitiora joan zen, arrebaren etxera alegia, haren senarra medikua baitzen, eta sendatze bideari ekin zion. Antxe hasi zen bere hizkuntzan, eta bere herriko kulturan eta historian sakontzen. Polbagago tartean gero beste personai bi, abando bertakoak. Pedro Novia de Salcedo, eta gero Aristide Sartiñano. Horren liburuak, segurasko, ondo irakurrita zituen, Sabinok, behaz ba, horrek izango genduke erentzia direla. Eta erentzia horiek garrabaita zeino fuerte baduki beren izaeran. Ahozao jasotakoan, iratziz irakurritakoan, eta guzti hortati berak egiten dago, ba, bueno, refleksio bat berria, Bizkaiko Diputazioko buruzagiak, emeritzigarren mendean, ideia hori erabat ba, argia, argituta zuten, eta horregatik eraikitzen dute, bai, ba, erabakitzen dute Gernikan ba, batzar nagusiak antolatzea. Hori da, azken batean, horregi deitzenako ba, kultura politiko bat dagoela. Eta, Sabino Arana, kultura politiko horren ezagunda eta interpretatzaile. Guztiok garen moduan interpretatzaile. Gomutetan jak, neure anai lastantzu ba, 1882. Urtien, goiz bat zuala, algarrekin bizok geure baratzan Bizkaian zorigestuaz itxeten gaiendu ban. Nik, geure herrija, ordu baino guztiz ondo ez nezagu ban, baina euk, ire itxagaz, nire adija artezten eustakan. Gerora euskal nazionalismoaren ospakizun eguna bilakatu da Sabino Aranak nortasun nazional euskalduna bere egin zuen eguna. Garaiko bere hitzetan onelatxua adierazia. Bedeinkatua izan dadila nire aberria ezagutu nuen eguna, eta nire betiko eskerrona arroztasunaren ilunpeetatik atera ninduenari. Sabino baditu, bueno, bere nortasuna baditu zantzu oso erakargarriak. Tan bat da bere inbentzio zera hau, ez da, kapazitate hau. Esan dugu idazlea dela, eta idazleak bueno, izan ohi dira oso nola esan, pentsamendu azkarreko jendea izan ohi da. Eta, bueno, imaginatzen du Euskadi bat, Euskadi libre bat. Eta hori da sekuleko pausoa ematen dena hor. Eta hor, nik uste dut, ez dela bakarrik zera pentsamendu burutsuen ondorio zerebral eta razional bat, da bihotzaren bulko bat, ez da? Eta imaginazioaren garrantzia azpimarratu nahi nuke ze honetan, aberriaren inbentzio horretan. Sabino foruen galeratik etortzen da. Foruen sistemaren barnean badago diglosia egoera bat, hau da, euskara bera erabilia izan da herriaren erabili egiten da herriaren ikuspegitik. Sistema horrek bazuen bilakaera bat. Bilakaera hori etenda geratu zen 1876. Urtean. Eta hortik aurrera etorri zen izan zen zenen euskararen debekua. Bilbo aldean eta handiki edo
Bilbokoen artean, pentsatu behar dugu Bilbo, 19. mendean, oraino hiri euskalduna zen. Eta abandon zerresanik berez. Gero, hizkuntza galduala eta gaztelera nagusietala, orduen fosilizatu egiten da euskararen ezagutza handik horiek. Da norekin hitz egiten dabe, ba, hitz egiten dute batik bat, ba, neskamiekin da txakurrekin. Txakurrekin beti euskaraz hitz egiten da. Telegramak euskaraz edo katalanez egitea debekatuta zegoen. Gaztelera zen ba, hizkuntza bakarra ofizialki erabiltzeko. Euskaldungoaren datuak eleizetatik eta bataioetatik ateratakoak dira, beraz ez dira orain egiten diren inkesta soziologikoen antzekoak, baina bai emoten dutzu epizta jakiteko nundi norakoa zan eta zenbatekoak esan daiteken zirela euskaldunak Bizkaiko biztanlegoaren erdia baino gehiago. Normalean ondarrutar bat edo Sukarrietako bat, edo Durangoko euskaldun bat, edo Arratiko bat Bilbora etorten sanean, bere erdera traketzak barregurea eragiten eban. Eta euskaldunak elebakara ziren, baina tontoak ez, eta konturatzen ziren. Eta ikusten eben eurekekin hizkuntzak ez ebala gauzaskotarako balio, ez da? Ez ebala balio zeure burua defenditzeko kanpoan, ez ebala balio administrazioaren gana joateko, ez ebala balio lana bilatzeko. Claro, horrela ez duenean balio, zuk zer egingo dozu zure seme alabekin. Ba, alegindu daitezen erdera ikasten eta alegindu daitezen euskera ahazten. Hori izan zen urte askotako kontua ez da. Aita hil ondoren, Arana Goiri familia Bartzelonara joan zen bizitzera. Sabinok zuzenbide ikasketak egin zituen, baina euskara ikasten jardun zuen denboraren zatirik handienean. Handik gutxira, argitaratu ziren El proyecto de Academia Vascongada del señor Artiñano eta Gramática del Euskera Bizkaino. Bartzelonako egonaldian garapen pertsonala bizi izan zuen. Autodidakta hutsa zen eta garai hartako argitalpen ugari ezagutu zituen. Valentin Berriotxoaren gorpuzkiei egin zitzaien harreran ere parte hartu zuen. 1861-an, Tonkinen Vietnamen burua moztu ondoren, Bartzelonara ekarri zituzten Valentin Berriotxoa martiri, santu eta Bizkaiko patroiaren gorpuzkinak. Harrera egin ondoren, Sabinok, gora Berriotxoa, gora Bizkaia eta gora Bartzelona oihukatu zuen. 19. mendearen bukaeraren eta 20. mendearen hasieran artean ikaragarrizko iraulia dago euskal munduan, bai literatur munduan, baita oro har kultura munduan, eza? Sabinorentzat euskara bera san hizkuntza nazionala eta hizkuntza nazionala izanik hizkuntza nazional horrek duintasun bat behar zuen. Eta duintasun horrek ekartzen zuen Sabinoren ustetan hainbat hitz nunbait gaztelaniatik, nunbait latinetik, nunbait romaniko mundu horretatik etosenak hortik entzea, hoien truke sartzea hizperri batzuk eta hizperri horiek orduko gizarteari zegozkionak izatea. Zer egin behar da euskara berri horrekin, ez da? Garbitu. Garbitu da egin behar dena. Erdaratik etorritako hitz guztiak kanporatu egin behar dira eta hoien lekuan euskarazkoak ipini. Aranagoiriren hitzak direla ekonomikoak, laburrak eta zentzu batean ikaragarri modernoak. Eta horregatik ere aurrera egin zutela. Euskadi zetarekin euskoa geralako eguzkitik gatozenak, euskodi euskoren multzoa. Euskera euskoen era, euskoren hizkuntza, italianoa, italiera, latinera, frantsera eta bar luzea. Txadona, irola, mokolua, izparrangia, urrutizkina, berba guzti horrek, bueno, berak bizitasuna emotearen asmatutakoak, inventatutakoak dira, ezta? Txadona, eleiza, etxedonea,
bueno, berak nahi ebalako euskera ez egien galdu. Eta gero nomenklatora behar daukagu, izendegia hor daukagu, beraz, hitzezko eta izenezko ekarpena pe pilo bat egin dutza zen, ez da. Ama maitea, zetako zeu hildagero neu bizi, nire begion argia zinanda, min huts negarrak itzali dostaz huts baltzaz. Bihotza lokatuta dot, atxekabeak, atxegin xamurra galduta, atxeden ezin. Aritz zahar baten adarra, gau iluntako ekatxak, etenez gero, bertan lo pozik egoan. Eguntxoria ilunartetik, hasten da, egaz da egaz. Ez nora joan jakinaz, ez non dabilan gaixoa. Olentxe neuben arabil eriotzputzak, niri zeu ama kenduta. Nora naroian ni zoritxarrak ez dakit, holan bizi izan dagokit? Ama Paskuala zendu ondoren, Aranago hiria nahi arrebak, Bartzelonatik itzuli ziren. Sabinok, Bilboko Institutu Provintzialaren Euskara Katedra berrirako aurkeztu zuen bere burua. Katedraren asuntoa, badakigu bost persona aurkeztu zirela, eta bost hoien artean ezagunenak Unamuno, Azkue eta Aranago hiri. Unamuno zen tituludun bakarra, lizentziatua. Azkue batxilerra zen eta Aranago hiri etzen ezer. Denek dakigu Azkueri eman ziotela katedra. Badirudi zerrikusia izan zuela bere alderdiko diputaoren batek egin zuen lana. Hori Azkue berak onartu zuen eta salatu, Aranago hirik ere salatu zuen. Biak ziren oso garbizaleak, baina beren moduak arras diferenteak ziren. Bi biek ikusten zuten beharrezkoa zela euskarari tankera berri hori ematea. Horretan gauzatu zituzten euren aleginak, baina horretan ere norabide desberniatik joan da ere, nire ustez bibiek puntu batzutan arrazoi osoa zuten. Cuando él empieza a salir, liburuzka bat idatzi zuen, Bizkaia por su independencia, cuatro glorias patrias, eta bertan interpretazio historiko bat egin zuen. Idatzitakoak jende askoren arreta eta interesa piztu zituenez, afari merienda batera gonbidatu zuten Begoñako Larrazabal txakolindegian, bere ideiak azaldu zitzan. Larrazabalera joan nintzenean, orrialde batzuk irakurri nituen. Orri batzuk irakurri eta istilu itzela piztu zen. Bizkaiaren berpisteaz eta bizkaitarra izateaz mintzatu nintzen, eta aldarri honekin amaitu. Oihukatu nirekin, gora Bizkaiaren independentzia! Bizkaitarra, Gamazok Nafarroko forua deusestatu du. Erosi Bizkaitarra. Lozorroan gaudela dirudi, autoritateek ez dituztelako gure nahiak zintzo interpretatzen, ez da nahi horiek ekintzetara eramaten ere, eta benetako Bizkaiko alderdia oraindik eratu ez delako. Antik egun gutxira, Euskeldun batzokia fundatu zuten, ehun bat lagun tartean zirela. Hark lehen mezua eman eta ia berehala. Harrera ezin hobea izan zuen. 1894ko uztailaren 8an, Euskeldun batzokia inauguratu zen. Irekiera ospakizunean, bandera berri bat jaso zen, ikurriña. Euskaldunen artean guztiz maitatua. El símbolo que él crea para Bizkaiko ikurtzat sortu zuen banderak, gerora herrialde osorako hartua izan zenak, ikurriñak, gurutze zuria dauka, batez ere kristau ikurtzat. Del cristianismo. Kubako kolonian independentziaren aldeko lehen errebultak hasi ziren, eta Espainiak neurri zorrotzak hartu zituen separatismoaren aurka. Hori dela eta, sekretupean sortu zen lehenengo Bizkaiburu batzarra. 1895ean, Sabino kartzelaratu eta bi astera, Euskaldunen batzokia itxi zuten. Itxasondoko haize gesala,
marinelen bertsoa. El lehenengo lorejokoak egiten dira Donostian, eta horren inguruan, lorejokoen konsistorioaren inguruan, Euskal Herri aldizkariaren inguruan, Donostian jende talde nabarmen bat biltzen da. Hor sortzen da lehendabiziko prosa ez erlijiosoa, laikoak diren idazle multzo bat dagoelako, o poesiari indarra ematen zaio, eta oro har euskara bide berrietatik abiatzen da. Lau aizetara Donostiatik Irunie. Handi pixka batera, Sabino Aranak Eusko Alderdi Jeltzalea sortzen du Bilbon. Eta hortik aurrera, Donostian zegoen oinarria, esan dezakegu Bilbora pasatzen dela. Burrizko bihoz arraiatua, gabetuen bersoa, soa zurruti. Bilbo, burdinaren eta itsasadarraren gainean eraikitako hiria dela esan liteke. Biak ezinbesteko elementuak dira Bilboren eta Bizkai osoaren azkundea ulertzeko. Ontziak egiteaz gain, 1868an, Santiago Aranak Dike Lehorren elkarte bat eratu zuen beste enpresari batzuekin. Eta garrantzitsua izan zen, Euskalduna ontziolen aurrendari izan baitzen. Aranatar eta Salbeko astilleroak egurrezkoak egiten zirenak, metalezkoak bihurtzen dira, Euskalduna, Estonerbioiko astilleruak, siderurgia bebai etortzen da. Lauge industrial. Industriaren goraldiak, Boluetako Santa Anan lehenik, eta Sestaoko Iberia fabrikan geroago, ezinbesteko mugarriak dira 19. Mendea mailerako amarraldiek izan zuten aldaketa ulertzeko. Del siglo XIX. Paisaia, ordu arte erakusten zen paisaia, aldatu egiten da. Egiten ditugu etxe ederrak, teatro berria, misericordia berria, arenala ordu arte portua zen, da orduan egiten dugu paseo der bat gure burgesia bertan paseon ibiltzeko, egiten ditugu Larrinaga kartzela, egiten dugu Unibertsitatea Deustokoa, dan aldatzen da, eta horrekin bizimodua. Paseoa Bilbon izan da derrigorrezkoa. Bai, arenalean hiru paseo zeoten. Bat inude eta umeentzako, beste bat aristokratzantzako, eta bestea zubira eta zubiti jesteko. Orduan paseo hori izan elegantie, nik ondo jantzita, nire sombrillarekin, nire gizona bere makila eta sombreruakin, hori dana zan hori erakusteko eta ikusteko. Modernizazioa heltzen da, kosmopolita da, eta horrek ekartzen ditu modak, Europan zehar dauden modak. Emakumezkoentzako momentu horretan dea Parisetik datoz, eta gizonezko janzkera alderantziz Inglaterratik dator. Momentu horretan emakumeak
enkorsetatuta dago, eta atera behar du bularra asko aurretik, eta ipurdi asko atzetik, ese bat bezala. Orduan, hori da modaren silueta momentu horretakoa. Gizonaren ezaugarri bat, esan laike, kapa edo txistera sombrerua, kaletik jasotakoa, euskal jantzian, baino ematen dula zuzarala goi mailako bat, jauna zara. Eta horretik ebai, eitzeiten ari da nor zaran. Bizkaiti Bizkairako pasarte hori, ez da? Hori da, berak egin zuen lan bat, hain zuzen ere katedrako bere ikasleekin. Eta estreinua egin zen egunean, Aranago hiri joan zan bertara. Eta badakit ikaragarri gustatu zitzaiola, benetako teatro abertzalea iruditu zitzaiola. Hori dala eta ez dala, nik ez dakit ze elkarrizketa izango zituzten, baina handi gutxira, Azkue Alderdi Jeltzalekoa egin zen. Baina uste dut ez zuela lau bost pasei hilabete baino gehiago iraun bertan. Euren bizi guztian zehar, biak, esango nuke, txampon bereko bi aldeak zirela, ez da? Hainbat eta hainbat prentza zegoen, eta orduan horlako aldizkariak, behar bada egun batean sortu eta handik hiru lau hilabetera amaitu, hurrengoan beste proiektu batean, Sabino horretan jardun zuen etengabe. Baina ideia zein zen? Ideia zen propagazioa, zabalkundea, ideia berri hoiek, herriaren gana eraman behar ziela. Eta nire ustez, esaterako horretan Sabino neko modernoa da. Propagandista handiak izan ziren, Bilbon hasi ziren ideia zabaltzen, euskaldunok baginela esanez, existitzeko eskubidea genuela, gure bizimodua geuk nahi genuen erara antolatzeko eskubidea genuela. Gainerako euskaldunak horretaz konbentzitzen saiatu ziren. Euskal abertzaletasunak garai hortan iturburu desberdinak ditu. Iturburu nagusi bat, Sabino Arana izango dugu, baina beste iturburua, edo beste iturria, nagusia be, Euskal Herriakoena da. Horri inguruan, Ramon de la Sota egin zen ezagun, baina 1888an hauteskundetara, aurkezteko Bilboko barrutian, hor bi joera esango duke euskal abertzale hauek bat egingo dute, batasun horretan ja perspektibak programak aldatu egiten dira, eta helburua da agintea. Emanda zabalzazu munduan... 1888ko foru aldundiko hauteskundeetan, Sabino Aranak 4.545 boto eskuratu zituen Bilboko barrutian. Sabino, ordezkari abertzale bakarra izan zen. Malgutasuna agertzea beharrezkoa zen, Sotaren aldekoekin koordinatzeko. Adoratzen zaitu arbola santua. Kubako krisi koloniala zelata, Amerikako Estatu Batuen eta Espainiako Erresumaren arteko gerra deklarazioa izan eta gutxira, manifestazio patriotiko bat antolatu zuten Espainiako Erresumaren defentsan. Eta Espainiar nortasunaren aldekoek, beren gorrotoa Euskal nortasunaren defentsan, zenbait urte lanean zihardutenen aurka bideratu zuten. Eta Sabino Arana eta Neba Arreben Etxeari eraso zioten. Esos hermanos. Kastillatik, Andaluziatik, Galiziatik, Asturiastik jendea barra-barra datorrela,
eta bueno, euskera lehen kalteturi bazegoen, ba are aztuago dagoela, zukoratuago gertatzen dela eta guzti horren olabit ere bai pizten du Sabinoren radikaltasun hori, joera hori, ez da. Hori aintzat hartzekoa da. Eta ulergarria da gainera neurri batean. Orain da hori, dago jende asko. Jende asko da soinua, da aldakuntzak, da dana. Urreak liluraturik dauka bertako hiririk jendetsuena. Lasaia eta baketsua izanik, urreak bihotzaren bizkar sabela betetzen du. Merkataritza hiri hauetan urrea da begirada guztien iparra, ura eskuratzearen baitan zenbatzen da zoriona. Haren jabe egiteko apurtzen eta desegiten dira bihotzaren sentimendu zintzo guztiak. Ez dakit bere erlijio edo humanismoagatik zen, baina ez zion bizkarra eman garaiko esplotazio egoera sozial gogorrari. Batez ere Bilboaldeko meategi eta siderurgiako langileek bizizutenari. En la minería, orduko bizi baldintzak oso latzak ziren Bilbon. Okerrezpanago, Europako aurren artean heriotza tasarik handiena zeukan Bilboko Zazpikale eta San Francisco aldeak. Zugaztu behar, Bilbon lehen internazionaleko langileak antolatuta zeudela, eta beren elkarteak zituzten, eta elkar laguntzeko sozietateak, zeuden langile bat, gaizorik zegoenean, eta horrelako. Sozietatez de sokorros mutuos, langileen elkarteak ugari ziren, artisauenak eta bar. Zentikana egiten duten lana goizetik gaberaino. Ez daukate etxeik. Gaur egun itxiten dugu ohe beroak, orduan txe, egun eros euskaten, hori izan bere bizimodua, ohe beroa, aldakuntza, edo patroiaz bizi, edo gela batian, edo txabola batian. Miserablea, dana, tristia, zein gehiago esan. Eta hori, etorkizun gabe. Nik uste dut gizonen bizitzan etorkizuna ez baldin badaukazu, zertako bizi. Gero, seme alabak, hasiko ziren antxe bertan, launtzen eta lanean. Ezik eta bat ere ez. Hoientzako ez egon segururik, ez ospitalerik, ez ezerrez. Ikusten zuten beste errekaren bueltan, jende opari, behintzet ondo bizizala. Behintzet, ez dut esaten goikoak, behintzet ondo bizizala. Hori oso latza da. Mila zortziun da laurogeita emeretzian, Alde Zaharreko Euskal Zentroa zabaldu zen, eta laster, mila bazkide baino gehiago lortu zituen. Aldiberean, El Correo Basko egunkaria jaio zen, eta lehen aleetako batean, Sabino Konakoa idatzi zuen. Euskal Herri jatorrak ez du birsortu behar, izan zenaren eta gaur egun denaren arteko aitortza bakarrik birsortu behar du. Eta garai hortan, zeuden beste gerra giro batzu, bai Kuban, bai Filipinasen, eta Miguel Unamuno izango da 1907an, Jose Retxal, zera Jose Martí, eta Sabino Arana, lerro berean baleude moduan, Espainian zerbait gertatzen ari da, haiegia, independentzia lortu dute, poeta gira danak, berrasmatu beharko litzatekela, Espainiaren konzeptu, nazio bakarraren konzeptu hori. Testu inguru horretan, Sabino Arana joaten da, 1901an, irailaren 16an egin zen Hendaian kongresu bat, euskaltzaleen kongresua, ortografia batzeko kongresua deitzen dan, ez da? Eta bereak azaltzen dau, ze kontziente dan ortografia batzearen kontzientzia adierazten dau, esaten dau ortografia batua behar dala, beste baturik orduan oraindik esan ikusten, baina bai ortografia, ze bakotxak aleban moduan eta nahi eban moduan eta ekien moduan idazte ban, ez da? Ortografia batu hori egin alizateko alako pixka bat ahalak
baina ahal horiek geratu ziren utzean, zergaitik, ba, bueno, ba, katramilak egon zirelako, gatazkak egon zirelako, Sabino bera nahi zuen, Sabino nahi zuen gauza batzuk, bueno, ba, pixkate sarri, beste batzuk ez zuten nahi, baina gutxienez, horrek ekarri zuen gauza hon bat, eta da, iparraldekoak eta hegoaldekoak biltzea. El hecho es que un telegrama kontua da, Estatu Batuek 1902an, Kubako independentzia aitortu ondoren, zoriontzeko berak bidali zuen telegrama, ez zutela inoiz bidali, eta espetxeratu eta epaitu egin zutela. Bere jarduera guztia politikoa izan zen, eta horren erantzuna beti espetxea eta errepresioa. Irrepresión. Bilbotik etorren gizon dotore jantzi batek, ospetsua zan gizon batek, Sabino Aranak estimatu egiten eban jende euskalduna. Nik ezagutu nituen, nire aitite ezagutu neban ni umea nintzela hiltzan, baina gogoratzen dut asko berak esaten ebala, ni Sabino Arana ezagutu neban esaten berak, ezta. Eta hori izate ban oso begiak oso dirdir jartzen jako zen aldi berean, hori izate banean bakotxean, ezta. Nire begiak ernari dagoz, arrata hona begida. Orain txedo bazki barretara, orain txe barriz mendida. Aize gozua egun ontako, eguzki jaten dizdida. Zeruan diran grazi guztiak, jatorkuz Euskal Herrida. Hemengo bizimodua, Busturi, Zukarrita inguru honetan, bizimodu bikoitza ez da baserri girua bakarrik. Baserria zeuden, baserri hau, baserri ederra, handia, eta lur zaila honek oso aberatsak ziren nekazaritzarako, baina mengo jendeak, zortzigarren mendean, emeritzigarren mendean, ba, itxasuari lotuta dago. Hemengo jendean ikusmira, ba, itxasuak emoten dauen urruntasunak, da moten dauen, gaur egunean esango duke, globalidade horretan ohituak ezin. La expansión del nacionalismo Euskal nazionalismoaren zabalkundea, batez ere Bizkaian, Bilboaldeko klase aberatseko gazteei sortzaileen neurri handi batean. Mendira joaten zirenei hain zuzen. Mendigoizaleak herrialdea ezagutzera irteten ziren. Aldaketarik jasangabeko eskualdeetako ohiturak eta tradizioak ezagutzera. Berezko eta jatorrizko euskal kultura. Trena Bilbotik Gernikara 1888an heltzen da. Eta Busturia, mila, Busturia Zukarritara, 1893. Sabinok, ba, Labairu Historia Bizkaia irakurriko zuen segurazko, eta ba, guzti horren ezagun salarbe, ba, lotu egiten zuen iragana eta etorkizuna, eta bueno, ba, segurazko inguru guzti hauetaz, ba, maile mindu zen. Bilbotarra ematen zuen txapela. Sabin hori askotan agertzen da txapelarekin, nik uste dut hori bebai, nahi dula herrikoiaren bueno, ba, gino bat egitea, ez? Zatikan bera herrikoia da alde batetik, eh? Naiz eta hiritarrean bizimodua bizi. Eskuetara apuntatu, higo poliki-poliki eta muturra ikusi bezain dazter, damba! Begi artean. Horre aurrean kanale dago eta kanalera ba, bere lagunekin basurden eizan etortzen ziren eta hor kanalen
baita ere, ba, ikurriña lehenengo eta behin Luis eta Sabinek alkarrekin erakutsi eben. Sabino ona etortzen zanean, ba, lagunekin, ba, baserrietan, ba, gelak egoten ziren, ba, Bilboko personentzako, Bilboko handiki eta Bilboko aberantzentzako, ja, abinan, ba, antzadanez, horrelako Jose Mari bertako, ba, etxeko jaunak, ba, horrelako gela zituen, da, hemen, ba, ezagutu zituen, bertako, ba, alabak, abinako alabak. Eta alabateriko bat, zan Nikolasa. Ez dugu aztu behar, denboraldi horretan, gerrate bat egon dela. Eta gerrate oso gogorra. Eta gerrate horrek ideologiak dauka atxian. Orduan, iritatik etortzen dira peligroak, liberalismoa, gauzes ezagunak, janskera berriak, fede falta. Orduan, gauz horiek ere bai, herritarrei pentsatzen dut, eziela asko gustatuko. Eta bere alaba bat, hiritar batekin eskontzeko hori dana hor egongo zan, presente egongo zan. Bilboko egunkari batean, antzadanez, Aspeko jaietan, Santiagoko jaietan, alkarrekin zeudela eta bar, agertu zan notizi hori kritikatzeko, ba, beren hartu emon hori, ba, baserritar batekin. Sabino Aranaren jarraitzaileen artean eztabaida biztu zen, ia, ba, eskondu behar zuen, ala ez. Zer, maixu batek, gidari batek, ba, horrelako eskontza bat egitea edo ez, ba, zegoen zuten batzuk ondo ikusten. Bilbao, Diputación Provincial de Bizkaia, 21 de diciembre de 1899. Mi amada Nicole, ayer y hoy hemos hecho mucho ruido en la Diputación. Los vizcaínos han silbado a otro diputado y le han exigido que salga a la calle. A mí, en cambio, me han aplaudido mucho y algunos han gritado ¡Viva el diputado Arana! Tengo muchas ganas de ponerme bien de salud y volver a su carrieta contigo para seguir con los preparativos de la boda. Seguro que vamos a ser muy felices, unidos para no separarnos más. Después de casarnos, nos volveremos a ver con mucho más gusto, satisfechos por haber hecho algo por la patria y honrados por todo el mundo y con méritos delante de Dios. Siempre tuyo, Sabin. Carrieta, 11 de junio de 1900. Mi amada Nicole, tanto el padre como la madre están muy fuertes y alegres. Siempre les he encontrado así desde que tú te has ido al colegio. Con estar en Aviña o en Iturburu ya estoy contento, aunque me encuentre solo. Tanto me recuerda a ti este paraje, tanto me trae a la memoria. Tengo que ir donde tus padres para figurarme que estoy más cerca de ti. Cuando fuimos a visitar a la patrona de Vizcaya a Lourdes y caí muy enfermo, lo primero que pensé fue en el Sagrado Corazón de Jesús. Por favor, cuando vayas a rezar, pídele que sea grata a sus ojos nuestra unión, que sea para gloria suya y bien de nuestras almas. Tuyo, Sabin. Gutunetan agertzen da, bera dela, bere emaztearen, edukazioaren, hezkuntzaren gidari eta arduraduna. Bere emazteari esaten dio erdera ikasi behar duela. Zergatik ikasi behar du erdera? Berak ikasi du euskeraz, orduan, harremanetarako badaki euskeraz. Erakusten dio erdera, zetekan horrekin nahi du, bere soziedadera ekarri. Burgesiaren ikuspuntutik, emakumea, ba, etxean egon behar du, etxeko gaietan,
eta etxeko giro horretan, eta ez da agiria langile moduan. Baina hemen kostaldean, emakumeak, ba, lan egiten dabe, eta hori da gauzarik arruntena. Cárcel de la Rinaga, Bilbao, 8 de junio de 1902. Mi queridísima Nico, si estuvieras aquí en Bilbao, creo que estarías más animada. Por ahí, por la aldea, la gente no entiende estas cosas y se asusta de cualquier tontería. Aquí, en Bilbao, la gente ya comprende más todo y se forma siempre una idea más acertada de todo. Hemos decidido, Luis y yo, que Aingeru Zabala Condaño sea quien me sustituya al frente del partido. De todos modos, ya sabes que voy a estar aquí por poco tiempo, que voy bien de salud, que estoy tranquilo y contento. Betiko zeurianaz, Sabin. Bigarrenez kartzelan sartu zutela, artikulu bat idatzi zuen La Patria egunkarian, larri eta trascendentala izenburupean, eta bertan, Sabino Aranak, Liga de Baskos Espainolistas alderdi politikoaren sorreraren berri ematen omen du. Sabino Arana ez zen intelektual espekulatibo bat, Sabino Arana gizon politikoa zen, eta nahi zuen boterea ukitu eta boterea eskuratu. Zertarako, ba, hori, ba, Euskadi askatzeko, zan bere zera, ez da, bere xedea. Orduan, ontarako jabetu zen bere praktika politikara doan bidea, bide zea da, malgutzen doa bide hori. Eta hori ikusiko dugu gero bere azken unean, Sabinoak, bueno, ematen du alako algo girabuelta bat ematen du bere pentsamoldean, esanez hori dela, ba, bueno, koherentzia baten baitan ematen dela zer hori, jarrera hori. Erabateko sakrifizioa egin zuen. No es ya dar la vida, ez diot bizia ematea, gerora oroitua izatea baizik, eta ez bakarrik idealista bezala interpretatua. Sakrifiziorik guztizkoena iruditzen zait. Eta niretzat, Sabino Aranaren ustezko garapen espainolistaren gauzarik aipagarriena. Eta nik uste, idatziren batean adierazi omen zuenak definitzen duela ezin hobeto. Ni espainiar izan naiteke, ez da kainoikadaka ere. Mila bederatziun dabiko azaroaren 7an egin zioten epaiketa. Daniel Irujok akusatua defendatu zuen, esanez, bere herriaren zoriontasunaren eta ideal baten alde lan egin zuen gizon zintzoa zela. Absolbitu egin zuten. Garai hartan, ez zegoen Addisonen gaixotasunaren zako sendagairik, eta bere osasunak okerrera egin zuen. Sabino Aranak, San Antonioko hondartzaren aurrean eserita eman zituen bere azken egunak, Nikolerekin batera paisaiari begira. Auztoragarria da. Eta geurea da gainera. Etorriko da zure soa seriotza, gorlo gabe. Esan nion, gorpua inolako baimenik gabe hilerri batetik bestera eramateko, gaurik aproposena urtezar gaua zela. Gorpua, 1989ko urtarrilaren batean, goizeko lehenengo orduan ateratzea erabaki genuen. Notarioak kutxe ireki, eta gorpuzkinak eta ikurrina bat aurkitu genituen. Ikurrina nahiko egoera onean zegoen. Urbi, jakinen dugu egun hartan oitzaropen, bizitza zarela eta ezer eza, guztiontzat du eriotzak zoa zorrot, bakar mutu leizera jeitziko gera. Urratuko da espainiertzien keinua, aurpegi arrotza leioaren ondoan, usadioen guneak desitzuratuz, biluztasuna nagusitzen denean. Jakinen dugu egun hartan oitzaropen, bizitza zarela eta ezer eza,
guztiontza du eriotzak sobasorrot, bakar mutu leizera jeitziko gera. Jakinen dugu egun hartan oitzanopen, bizitza zarela eta zereza. Guztiontza du eriotzak sobasorrot, bakar mutu leizera jeitziko gera. Gernikako arbola da bedenkatua, euskaldunen artean guztiz maitatua. Gernikako arbola da bedenkatua, euskaldunen artean guztiz maitatua. Eman da zabalzazu munduan frutua, adoratzen zaitugu arbola santua. Eman da zabalzazu munduan frutua, adoratzen zaitugu arbola santua.